Katu jantzi batetik hasi, alfombra gorriaren eskailara guztiak estal egiten dituen soineko bateraino. Look originalenak eta bitxienak biltzen dituen gertakizun bakarra, Met Gala da. Maiatzaren 5. gauan, New Yorkeko Arte Metropolitan Museoan ospatu zen ekitaldi handi hau. Baina, zer da benetan Met Gala? El Mundo egunkarien arabera, Met Gala maiatzaren lehenengo astelehenean ospatu egiten den alfombra solidarioa da. Eta bertara hainbat ospetsu joaten dira jantzin institutorentzako dirua biltzeko asmoz. Famosoen festa honi esker 31 milioi euro bildu dira. Ia 300 famatu ibili ziren alfombra gorritik. Tartean, Bad Bunny, Rosalia edo Kendall Jenner egon ziren. Ekitaldia 1998 garren urtetik ospatu egiten da, eta urte bakoitzean gai bat aurkezten da. Aurtengo gaia, Taylor in Black Style izan da, eta liburu honetan oinarrituta dago. Euskaraz, dandismo beltzaren jantzigintzaren artea. Aipagarria da aurten 2003tik gaia moda maskulinarekin lotura izatea. Aurten anfitrioiak izan dira. Dandismoa moda iraultza bat da. Historia, erresistentzia eta errotasuna batu egiten dituen mugimendua. Afrikari historia uztartzen du, eta sexu, arraza eta genero estereotipoak apurtzen ditu. Aurten janzkera kodea Tailor for You izan da. Hau da, gorputzaren neurrira egina. Baina, zeintzuk izan ziren look onenak? Zalantzarik gabe, Met Gala nazioarteko moda ekitaldirik garrantzitsuenetariko bat da. Eta urtero, ospetsuek haien lookekin harritu nahi dute. Eta zuek, ze iritzi duzue famatu den lookei buruz?